75. pasartea. Gure lehen sexu esperientzien parte izan zen botikin ura. Behar bada horri zor zaio gaur egun ere nire fantasia erotikotako bat, azterketa medikoa. Denda ostean jolasten ginen, biltegian uniforme urdin eta galtzerdi zuridun neska koskorre. Eskulatik irten eta batera, amari muzua eman eta mostradore petik merienda hartuta denda zeharkatu eta atxaldera jaten ginen. Ate izte hutsak areto pribatu biakatzen zuen gelatxo zarra. Bezeroak zebiltzanean, amak ezin zigun eskazuk adirik egin eta bestela ere izaten zuelako lanen bat eskoartean baketan egoten ginenan. Behe gainean pilatuta eunak egoten ziren, metrokoka saltzen ziren ditakoa. Kartoizko zafla lauki zuzenetan bilduta. Zeroak ziren gehienak, maiaoizkoak edo dolu jantzieta, estapatu zoiak. Baina bazen bat bereziagoa, koltsoi zorrak jola josteko oial bat. Lore zuri gorridunak alde batak bestearekin negatibak egiten zuena. Urase eskolakidearen eskoak paparrean gora eta bera, eta titi puntetan geratzen oraindik tontorik ez eukan buldar dago. Gogo honez, obiditzen nien aginduei. Atera mia, edo zabaldu hankak, edo ukitut nire zilur. Gogoan ditut baita ere plastikozko hartazitxo puntopotxak ipurtxo lan sartuta, edo gazatxoa izter artean zagatzen. Zauri bat zendatu nahian bezala, artean ezinezkoa zen umeltasunen bat lehortzeko izan. Esanek banintzen arren, banintzen, tarteka, mani matraza arroputza ez, buru iritzia, apetatxua ez, petrala bai, mainontzia izan gabe, pupu samar. Nago apaltasun lekzioa izan nuela begiaren endekatzea. 13 urte bete zituenetik, neska txiki politak onartu behar izan zuen bazuela, inori atzera eragin ziezaioken zerbait aldean. Ilun aldietan APK errepikatzen duen esaldia. Arruta banaiz ere, berezia ere banaiz. Jakulatoria bat izen nire psikiaren txat. Orbanak aragiaren txat minaren errepresi berrezpena diren beste.